Egingo ditugun ariketa guztiak oinarrizko posiziotik hasiko dira, bale? Posizio hau lortuko dugu oinak apurtxo bat zabalduz, belaunak apurtxo bat okertuz eta ipurdia eskutatuz, bale? Hemendik hasiko gara lepoko luzapenekin. Lepoko luzapenak. Eramango dugu okotza iztarreruntz. Era berean, saiatuko gara kokotea goruntz eramaten. Hasiko gara, 1, 2, 3, mantenduko dugu 10 segunduz luzapena, zenbat eta gorago juten, 8, 9 eta 10. Eta berriro ere, okotza iztarreruntz, kokotea goruntz, eta mantendu posizioa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Azkena, eraman okotza iztarreruntz, saiatu burua gora eramaten, hasi nahi bagenu bezala, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Atsedena hartzen dugun bitartean, egin dezakegu mobilizazio ariketak. Hasiko gara, alborantz begiratzen. Lehenengo eskerrera eta gero eskumara. 15 aldiz. Eskerrera, 1, eta eskumara 1. 2, 3, suabe egingo ditugu ariketak. 3, 4, ez dugu minik hartu behar. 5, toperaino iritzi. 6, 7, 8, 9, 11, 12, 14 eta 15. Azkena. Jarraituko dugu lepoko trapezio muskulua luzatzen. Hau egiteko, egin beharrekoa da, eraman ezkerrekoa luzatu nahi baldin badegu, eraman eskumako belarria, eskumako solbardaruntz. Eta eskua saiatu lurrantz eramaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 eta 10. Bale, atseden hartu, ia berriro be, aldatzen dugu aldez, eraman ezkerreko belarria, ezkerreko sorbarderuntz, eskua beruntz. Saiatu eramaten, igarri tensioa alako tokian, 7, 8, 9 eta 10. Egingo dugu berriro ere ezkerreko aldian, eraman ezkerreko belarria, ezkerreko sorbaldaruntz eta eskua bera. Bale, igarri tensioa, eraman, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale, aldatuko dugu, orain luzatuko dugu eskumakoa, eraman belarria, oso ondo, eta egin dezakeguna da beste aldeko eskudarekin
lagundu luzatzen. 7, 8, 9, eta 10. Bale, azkenengoa, jetxiko dugu eskumako belarria, eskumako sorbaldarantz, eta orain eskua, eskerreko eskua lurreruntz, igarri. Tensioa, 7, 8, 9, eta 10. Eta azkena. Luzatu, igarri tensioa, 8, 9, eta 10. Deskant atzeen hartuko dugu. Hasiko gara orain, inklinazioak egiten, bale? Atzeen hartzen dugun bitartean, eraman eskumako belarria, eskumako sorbaldaruntz, eskerreko belarria, eskerreko sorbaldaruntz. Saiatu ez jasotzen sorbaldak. Belarriak eraman behar direlako sorbaldaruntz, ez sorbalda belarriruntz. 5, 7, 8, 9, eta 10, 11, 12, 13, 14, eta 15. Bale. Palertian arteko muskulatura landu baino lehen, luzatu baino lehen, hasi beharko dugu apurtxo bat mobilizatzen. Hori egiteko, hasiko gara, aurrera ekartzen sorbalda, behera, atzera eta gorra. Aurrera, behera, atzera eta gora. Zirkuluak emango ditugu, aldogun handien. Emango ditugu 10 aurrerantz, 5, 6, 7, 8, eta 9, eta azkenengoa 10. Eta orain, atzeruntz, berdin-berdin, gora, atzera, bera, aurrera, gora, atzera, bera, aurrera. 4, 5, 6, zenbat eta altuago, zenbat eta atzerago, zenbat eta beherago, zenbat eta aurrerago. 7, 8, 9, eta 10. Oinarrizko posizioa berreskuratuko dugu, gogoratu, okertu belaunak, eskutatu ipurdia, besoak gure aurrean, eta saiatuko ditugu gure ukondoak aurrerantz eramaten. Honela, gure bi paletillak aurrera etorriko dira, bata bestearengatik urruntzen. Mantenduko dugu luzapena, 6, 7, 8, 9, 10, eta deskantza. Bale, deskantzatu ostean, berriro be, eskutatu ipurdia, okertu belaunak, besoak aurrera, eta zaila gaitezen aurrera eramaten ukondoak
mantendu eskutatuta, hori da. Hemen atzean igarri beharko dugu, 7, 8, 9 eta 10. Bale. Deskantzatu, atseden hartu, bale? Eta azkenengoa, okertu belaunak, eskutatu ipurdia, besoak aurrera, eta saiatu aurreran eramaten bi ukonduak. Hemen, igarri beharko genuke, luzapena. 7, 8, 9 eta 10. Bale? Deskantzau. Bueno. Gerri muskulatura luzatu baino lehen, mugitu beharko dugu eremu hau. Horretarako, okertu belaunak apurtxo bat, eta hasiko gara. Ipurdia eskutatzen, ipurdia ateratzen. 10 aldiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale. Gerriko muskulatura luzatzeko, lehenengo berreskuratuko dugu oinarrizko posizioa. Okertu belaunak, eskutatu ipurdia eta altzau besoak. Honela gaudela, saiatu zenbat eta goroen eramaten eskuak. Ipurdia, era berean, saiatuko gara, zenbat eta gehiago eskutatzen. 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale, hartu atzedena. Benga, berriro ere, burua gora, eskutatu ipurdia, okertu belaunak, hori da, saiatu gora eramaten, igarri tensioa atzekaldean gerrian, 6, 7, 8, 9 eta 10. Atzeden hartu eta joango gara, azkenengo aldiz, okertu belaunak, eskutatu ipurdia, hilo besoak, zenbat eta gora hobeto, sartu ipurdia, oso ondo eskutatu ipurdia eta igarri gerrian atzekaldean tensioa. 7, 8, 9 eta 10. Atzeden hartu, horrez, jazta. Azkenengo bizkar luzapena eserita egingo dugu. Eserita gaudela, utziko dugu burua berantz etortzen, eta bularra eramango dugu izterren kontra. Hemen gaudela, gustora. Emango ditugu 20-40 segundu artean. Gustora baldin badago gehiago, ez baldin badagaude oso gustora gutxio. Igarri behar duguna da gerria erabalt borobildu egin dela, baina gustora egon behar gara. Batzuetan, akaso igual, erabili behar ditugu, basuagoak diren jaldekoak. 30-35 segundu pasatu ondoren, bueltatuko gara, eta amaitutzat emango dugu ariketa hau. Jarraituko dugu besoa lantzen. Luzatuko dugu bularreko muskulu zabala. Hemen kokatuta dagoen muskulu potente bat. Horretarako, kokatuko gara 90 gradutan hormarekiko. Eramango dugu besoa atzerutz, esku aurra erabat zabalduta, honela gaudela egingo dugu indarra aurrerantz. Hormak ez digu utziko besoa aurrera ekartzen. Hor mantendu 5 segundu. 5 segundu horiek pasa ostean,
deskantzau 5 segundu. Eta 5 segundu pasa ondoren, giratu enborra luzapena lortzeko. Hasiko dugu. 1, 2, 3, 4, 5. Orain, 5 segunduko atsedena, 1, 2, 3, 4, eta 5. Eta orain luzapena lortzeko, enborra, gorputzaren enborra, giratuko dugu, kanpora eramanez, eta igarriko dugu luzapen osoa bularrean eta baita besoaren azal guztian. Hemen mantendu 10 segundu, 6, 7, 8, 9, eta 10. Deskantzau. Bigarren errepikapena. 1, indarra egin orman kontra, 2, 3, 4, eta 5. Deskantzau. 1, 2, 3, 4, eta 5. Giratu enborra, 1, 2, 3, 4, igarri tensioa, 7, 8, 9, eta 10. Atzedentxo txiki bat hartu eta az gaitzezen azkenengo luzapenarekin eskumako besoarekin. Egin indarra 1, 2, 3, 4, eta 5. Deskantzau. 1, 2, 3, 4, eta 5. Enborra giratu. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, eta 10. Aldatuko dugu besoa, beste alderuntz emango dugu buelta. Eramango dugu esku atzerantz. Honela gaudela, egin indarra 1, 2, 3, 4, eta 5. Deskantzau 1, 2, 3, 4, eta 5. Giratu enborra, kanporuntz begiratuz, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Deskantzatu. Bigarrena hasiko gara, 1, egin indarra, 2, 3, 4, eta 5. Deskantzatu. 1, 2, 3, 4, eta 5. Giratu enborra, 1, 2, 3, 4, eta 5. 7, 8, 9, eta amaitu dugu bularreko muskulaturaren luzapenak. Hasiko dugu besoak lantzen. Lehendabiziko muskulua, hemen besape azpian kokatzen den muskulu gihartzu hau. Berreskuratuko dugu betiko moduan, oinarrizko posizioa, okertu belaunak, eskutatu ipurdia, eta luzatu nahi baldin badugu eskuma, ezkerreko eskuarekin helduko dugu eskumako eskuturra. Eta saiatu luzatu nahi dugun besoa zenbat eta aruntz eramaten. Igarri behar dugu tentsioa hemen, kanpo aldean. Hasiko gara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Aldatuko dugu besoak. Berreskutatu oinarrizko posizioa eta saiatu aruntz eramaten. Beste alderuntz. Igarri behar dugun tentsioa, hemen, igarriko dugu. 6, 7, 8, 9, eta 10. Luzatu dugu jada, bi aldeak behin. Goazen bigarrena egitera. Eskutatu ipurdia, saiatu aruntz juten, igarri tentsioa kanpo aldean,
5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Deskantzau. Mantendu posizioa, eskutatu ipurdi hori. Hori da. Eta eraman beste alderuntz, hemen kanpo alderan, tentsioa igarriz. 6, 7, 8, 9, eta 10. Deskantzau. Hasiko gara, azkenengo txamparekin. Posizioa, okertu belaunak, hori da. Eraman beste alderuntz, igarri tentsioa kanpo aldean, zenbat eta urrunago eramaten, 7, 8, 9, eta 10. Deskantzau. Eta azkenengoa, aldatu eskuak, eskutatu ipurdia, zenbat eta gehiago oba, eraman aruntz besoak, igarri tentsioa kanpo aldean, 6, 7, 8, 9, eta 10. Jarraituko dugu eskuko luzapenak egiten. Horretarako, betiko moduan erabiliko dugu oinarrizko posizioa, hau da, belaunak okertu, eskutatu ipurdia, eraman besoa aurrera eta beste besoarekin atzamarrak helduz luzatu erabat. Honela gaudela, saiatu besoa aurrerantz eramaten, oraindik gehiago. Mantendu posizioa, 3, 4, 5, 6, 7, tentsioa hemen igarriko dugu, 8, 9, eta 10. Aldatuko ditugu eskuak, eraman zenbat eta aurrerago hobeto eskua, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Aldatu eskuak, gogoratu beti, saiatu beti aurrera eramaten eskua, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Aldatu eskuak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Dekotalaren muskuluak landuko ditugu. Importanteenak atzekaldean kokatuta direnak dira. Horretarako, hasiko gara, eskuko aurrak lurrean kokatzen. Horrela gaudela, saiatuko gara eramaten belaunak atzera. Ez da beharrezkoa luzatu belauna. Bakarrik igarri tentsioa. Hasiko dugu luzapena beraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Hartu atsedena, zenbat eta atzerago eraman eskuak orduan eta saiago ariketa. Bakoitzak bere neurrian egin dezala. Hasiko gara bigarren txanpa beraz, 1, 2, 3, 4, 5, ez da beharrezkoa luzatu belaunak esan bezala, bakarrik igarri tentsioa. 8, 9, eta 10. Deskantzau. Eta hasiko gara azkenengoarekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Jarraituko dugu zangoaren atzealdeko muskuluak luzatzen, bikiak hain zuzen. Horretarako paretaren kontra jarriko gara. Eskuma luzatu nahi baldin badugu, aurreratuko dugu ezkerreko hanka. Orpoa betik luzean dagoela. Hor gaudela
eramango dugu gerria aurreruntz. Gorpua beti zenbat eta baju hau mantentzen. Horrela, igarriko dugu tensioa zangoaren atzealdean. Mantendu 10 segunduz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Aldatuko dugu hanka, eraman atzera eskerra, eskuma aurrera, eta beti orpoa lurrean dagoela, eraman gerria aurreruntz, mantendu, 4, 5, atzeko tensioa igartzen, 7, 8, 9 eta 10. Aldatuko dugu, eraman aurrera ezkerra aldekoa, mantendu eskuma atzean, gerria aurrera, mantendu gorpua lurrean, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Azkenengoa, ezkerraldekoa, aldatu hankak, eraman aurrera gerria, mantendu gorpua lurrean, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Jarraituko dugu hanken atzeko muskuluak lantzen. Horretarako egingo ditugu ariketa batzuk horman kontra. Ariketa honek daukan gauzari zaiena da paretan kontra ondo jartzea. Horretarako gerturatuko dugu ipurdia paretan kontra aldugun beste. Eskuak lagunduz, etzan lurrean, ipurdia oso pekatuta dagoela. Eta giratu hormaren kontrak beheko atalak lagatuz. Honela gaudela, okertu belaun bat, eta saiatu gorpua gora eramaten eta era berean atzak bera ekartzen. Hori egitean, igarriko dugu hankaren atzealde osoan tensioa. Mantendu 10 segunduz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Aldatuko dugu hanka, gogoratu beti, gorpua goruntz, atzak beruntz. Mantendu posizioa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Aldatu, gorpua gora, atzak bera, ipurdia bere tokian, igarri tensioa, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Aldatu, gorpua gora, ipurdia behan dagoela, atzak beruntz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Azkena, gorpua gora, atzak bera, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Bale. Atsedentxo bat hartu eta jarraituko dugu orain biak era berean luzatzen. Horretarako altzatu bi orpoa gora, atzak beruntz. Igarriko dugu tensioa orain bi aldetan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Okertu belaunak, deskantza apur batez, eta jarraituko dugu. Gora, gorpua gora, atzak bera, mantendu tensioa, 3, 4, 5,
6, 7 eta 8. Orain, honela gaudela, aprobetxatuko dugu aukera, iztarraren barruko muskulatura luzatzeko. Horretarako luzatuko dugu hankak eta zabalduko ditugu igarriz tensioa iztarraren barrualdean. Mantendu 10 segunduz, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Okertu belaunak eta deskantzau. Deskantzau, deskantzau. Egingo dugu bigarren saiakera. Luzatu hankak eta zabaldu. Oso ondo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Gora eta deskantzau apur batez. Eta egingo dugu azkenengo luzapena. Luzatu hankak, zabaldu aldu zuen beste, igarri tensioa, hori da 4, 5, 6, 7, 8 eta 10. Deskantzatu, honela gaudela. Kontuan hartu behar da lepoaren egoera eta behar izanez gero burukoa erabili beharko da. Hango kasuan ez da oso beharrezkoa, baina hemengo kasuan beharrezkoa da burukoa erabiltzea. Bale, erreza esan honela jartzea, baina ez da erreza hemendik ateratzea ere. Nola lagundu diezaiokegu. Lehenengo, eman buelta, eskuak lagunduz, altzau, oin bat, eta gora, jazta. Oso ondo, Honorio, oso.